Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Gaur Uhartera hurbildu gara, hemen Aizea Zamora Hurbiletik, padeleko jokalaria, entrenatzailea, teknikaria eta baita ere profesionaletan ibilia, ez da, Aizea, zer moduz? Kaixo, oso ondo, lako presentazioarekin ondo. Bueno, lehenik eta behin, aurkeztu ezazu zure burua. Bueno, 29 urte ditut, komentatu zuen bezala padelekon munduan sartua nago, bai jokalari moduan, profesional mailan ibili naiz urtebetez, bai hemen eta Espainia mailan jarraitzut jolasten, eta gero baita ere entrenatzailea naiz, eta gaur egun ere Nafarroako Padel Federazioan lan egiten dut, eta pixkat gestionatzen dut, ez, Nafarroako Federazioa. Nun sortua? Hemen, Iruñekoa naiz, eta hori. Nungo egiten duzu zure burua? Hemengoa ere, Iruñekoa. Gazteleaz esaten den moduan PTU, ez? Iruñekoa pamplona la vida, Harritzekoa bada ere, zure haurtzaroko garaiak ere errepasatuko ditugu. Nola etortzen zaizkizu burura momentu horiek? Oso politak, ez? Uste dut beti kirol mailan, kirol munduan ibili naizela, eta zorionez ez ditut izan hori lesio larririk, eta orduan esan dezakegu oso oroitzapen onak ditu dela, ez? Txikitan zertan jolasten zinen? Kasi zertan ez naizen ibili, ez? Txikitan futbiton egon naiz ikastolako taldean, eskin ibili naiz, freestyleko talde batean, tenisean ibili naiz, padelean, palan, pixkat. Utzi datena, ez egiten. Adibidez, eskola garaian zertan jolasten zinen patiora eta ateratzen zinen lagunekin? Futbolean, klasekoekin beti futbolean ibili naiz. Asko gustatzen zait, beti gustatu izan zait. Praktikatzea, baita ere ikustea. Gainera, gaur egun ere edozein partidu dagoela beti egoten naiz joaten zait pixkat, ez, begirada telebistara, eta esan dezakegu beti ikastolan futbolean ibili naizela. Orduan, eskola garaiak ere, nola oroitzen dituzu koloretan, txuri beltzetan? Pasatzen da denbora eta kasila gehiago txuri beltzean ikusten dudala, egia da ikastolan oso oroitzapen onak izan ditudala, bereziki haurtzaroan, azkenean beti jolasean edo ibili gara, gero DBH-en eta hori badela ikasi beharreko gauzak eta ezberdina da. Irakasleak ere gogoan dituzu? Beti ez, denok ditugu gogoan, gauza honetarako eta txarretarako, baina orokorrean batzuk gogoratzen dituzu, beste batzuk ez, eta ni uste dut importantea dela oroitzapena, ez? Onerako edo txarrerako, baina oroitzapen hori eukitzea. Bihurria zinen ala txintxoa? Txintxoa nintzen, baina egia da nire munduan bizi nintzela. Ikasketak eta, ni oten nintzen klasean, da egia da beti mesten nuen, orain jolastera zakinora, eta pentsatzen nuen beti, nola izango da txapelketa hori, Madrilera, pentsatzen nuen bidaia, eta kasu egin beharrean. Beti kirola izan duzu oso barneratuta, ez? Txikitatik. Gaina txikitatik kirola egin dut, 2 urterekin gurasoek esaten diate. Zarautzen ondartzen, beti palan ibeltzen nintzela, familia guzti ateratzen, guazen jolastera, kasi ez nien gutxi, ematen nien gutxitan pilotari, baina 2 urtetatik, kasi ibiltzen hasi nintzenetik, kasi palan eta denetan, bai. Eta unditzearekin, zer izan nahi zenuen? Beti kirol mailan, ez, lan egiteko edo irrikitan negoen, eta gaur egun, behintzat gaur arte
hola izan da, ez? Beti kirol munduan, banekien pixkat ikasketak eta nondik burutu, uste ez dela hori erraza, ez? Gaur egun galdetzen badiozu den hori, beti baditu 1000 gauza buruan, ez? Eta bueno, ni hori nahiko argi izan dut beti. Hori haurtzaroari dagokionez, baina gaztarora pasako gara oraingoan, nola bizi izan zenuen gazte garaia? Ere oroitzapen onak ditut, baina egia da hor gazteak edo garenean edo izan garenean, zaila dela mundu mailan sartuta baldin bazaude, txapelketak eta baldin badituzu. Gero ere garai horiek juergan eta ateratzen zarela, momentu hortan agian ez duzu baloratzen, gero edo perspektibarekin edo ikusten duzuna, ez? Ni bere garaian esaten, gatzu du beste juerga bat, baina aldiz badaukat txapelketa, eta orain hasten ez, ez duen ezer aldatuko. Beraz, gazte garaian ja barreneratuta zeuden kirolean, eta nola bizi izan zenituen orduan diozuna? Denbora asko kendu izan zizun? Ni astebururo kasi txapelketak nituen. Baina egia da ere, ni asteburutan bani joala txapelketetara, 16 urterekin Kubara joan nintzen jolastera, Palako txapelketa batera, orduan, esatezu, ez naiz juergan edo ateratzen, baina badaukat beste premia, edo badaukat beste aukera, beste herrialdeak ezagutzeko, beste jende ezberdina ezagutzeko, eta ni beti esan dut juerga egiteko badira urteak. Eta ikasketak zeintzuk egin zenituen? Ni nun ikastolan dana bukatu, batxilergoa, selektibitatea, gero inun goi mailako kirol heziketa, kirolaren inguruka, gero IBEF, eta gero padel mailan badaukat monitorea, nivel bateko orain ateren izan nahi naiz entrenadorea, dela lehenengo aldia egiten ateratzen dutela, naiz ere arbitroa, osea que... Beraz, ikasketak bokazioz edo alabeharrez? Biak agian, baina, eske azkenean argi izan dut, eta gero egia da padeleko munduan lan egin du, azkenean titulazioak izan behar dituzula. Azkenean, uste dute ikasketak oso beharrezkoa diela, alde batetik lan munduan edo lan eremuan sartzeko, baina baita ere gero ikasteko eta ez geratzeko ez, pixkat blokeatua hor. Gaztetan errebeldea zinen? Nire gurasoi galdetzen badiozu bai. Nire ustez ez, lasaia nintzela, baina ez, bastu denok batzela ez, azkenean temporak edo denboraldiak izan ditugu, batzuk hobea eta beste batzuk pixkat okerreguak, baina orokorrean, uste dut, nahiko lasaia izan naizela. Egia da, banituela benere gauzak, ametxetan, ibiltzen nintzela beti, hau nola izango da, hau edo bestea. Baina, ez zen klasean, bronketan edo irakaslei, burla egiten, olakoak ez nintzen, egon klasean lasai, kasu egiten edo ez egiten, baina, behintzat irakaslei lasai uzten nien. Etxetik kanpo zenbat urterekin jarri zinen bizitzen? Donostira joan nintzenean goi mailako kirol heziketa egitea joan nintzen etxetik kanpo, hortik gaina Gasteizera joan nintzen, eta bi deitartean edo egon nintzen urte bete amarekin bizitzen, eta gero behin karreratan abukatua urte bete zaun nintzen etxean, da ordundik oso ondo nago amaren etxean, baina azkenean uste dut badela garaia etxetik ateratzeko eta daramazkila urte eta erdi uste dut etxetik kanpo. Nomada izan zara edo beti gustatu izan zaizu leku berean bizitzea? Niri beti gustatu izan zait Iruñean bizitzea. Egia da ikasketengatik eta joan behar izan naizela bai Donostira bai Gasteizera, baina argi izan dut beti Iruñean bizi nahi nuela ez. Eta orain gaur egun hemen bizi naiz da etorkizunean ere hemen ikusten dut nire burua. Bizi lanerako edo lanekin bizitzeko? Lanerako bizi, argi dut, azkenean gaur egun lana egin behar duzu egia da bizitzeko, baina eske importanteena nezako bizitza da, lagunekin egon, familiarekin egon, eta gaur egun diru eduki dezakezu lan asko eginez, baina zertarako ez, azkenean disfrutatzeko behar duzu denbora. Zure herribarreko xora non galdu ote da, ez atzara konturatu, gure haustu dela, zein gogorra egiten zaidan, bukaera onartzea, zuzoriontsu izatea, nire azken eskari. Nola sortu zen zutan, padelean hasteko edo padel jokalaria izateko grina hori, ez?
Begira, hasi nintzen, tenisean, 3 urterekin, eta egin etzan tenisean jolasten, 3 urteetatik gutxi gora bera 15 urte arte. Eta hor, hasi nintzen palan ere ibi jolasten, da gaurko lehendakaria esan zian, zergatik ez duzu probatzen, padeleko txapelketetan parte hartzen, da hori, eta puntatu nintzen txapelketetara, beste teniseko kide batekin, eta hasi ginen hola irabazten, ezer entrenatu gabe, eta gutxinaka sartu nintzen, padeleko munduan. Horiek izan ziren zure hasierak beraz, ez? Bai, hori da. Gogora ekarri ditzagun baita ere zure hasierak. Nola gogoratzen dituzu? Oroitzapen onak ditut, hasi nintzen hori, 16 urterekin, eta hori, jolasten genituen Iruñako edo Nafarroako txapelketak, eta hortikan, hoberenak edo joaten ziren gero Espainiako txapelketara. Eta, gogoratzen naiz, kasi entrenatu gabe joaten nintzela, Espainiako txapelketa, bere garaian duela kasi 13 bat urte, oso jende gutxi jolasten zuelako, eta gogoratzen dut oso ondo, oso giro polita, eta, gainera kirol polita, tenisetik etorreta asko zerrezagoa, eta, politatzen ginen. Asko tokatzen zitzaizun entrenatzea? Bai, hasiera batian ez, tenisean bai, tenisean, bai entrenatu duela 2 o 3 ordu egunean, gutxi gora bera. Baina, egia da momentu batean ja nekatu nintzela, eta, beste grina hori, padelean da palan emaitzekin eta dena, azken finean asko zerrezagoa zen, emaitzak lortzea edo kirol hauetan, eta gero netzako berria zen, ordan, esperientzia berri hori netzako, politatzen, diferentea. Esan daiteke padeleko eta teniseko teknikak erlazionaturik daudela? Bai, badira golpe batzuk, saretik gertu zaudenean, boleak edo errematia, nahiko antzekoak edo kasi berdina direla, baina baita ere badira beste hainbat golpe ezberdina direla, orduan hasiera batian tenisetik datorren pertsona padelean sartzeko badituela edo beste norbaitekin konparatuz, erreztasun gehiago, baina egia da ondo jolastu nahi badezu azkenean ordu asko sartu behar dituzula. Eta gogora ekarri izagun baita ere, zure profesionalera izan zenuen salto hori, edo jauzi hori. Nola gogoratzen duzu, ze eguna izan zen klabea? Gogoratzen ez, Bartzelonan izan zela, World Padel Tour da izena, eta gogoratzen ez egin genuela pretemporada probatzeko, behintzat arantza hori kentzeko, eta hori, eta Bartzelona itxe ginen, aurkari gaina nahiko onak genituen, normalean ibiltzen ziren zirkuituan, eta ona, oso partiu zaila izan genuen, lortu genuen irabaztea, bigarren partiu bat izan genuen ere prebietan, berez, haiek ziren favorituak, lortu genuen azkenean 3 irabaztea, sartu ginen kuadro finalean edo bererekin, eta lehenengo txapelketa izateko, egia esan nezin hobeki, emaitza hori izan zen osona, guretzat. Lagunak eta familia izan dituzu baita ere zurekin beti? Bai, zen kiroletan, bai tenisean, bai palan, bai padelean, beti egon dira hor animatzen, beti egon dira prest. Horiek badakitez, azkenean kirolari batek edo, egin behar dituela esfortzu handiak, entrenamendu asko, eta horiek baditu edo beste ondorio batzuk, ez. Nafarroako selekzioko padel jokalari bezala, baita ere zure tartetxoak izan dituzu, ez? Bai, jokalari moduan, 15 urteetatik gutxi gora bera naiz, bai jokalari moduan eta gero baita teknikari moduan, eta lehen urtean ere izan nuen aukera mundialera joateko Espainiako selekzioarekin teknikari moduan. Orduan, egia da jokalari moduan Espainiako selekzioa ez naizela egon padelian, baina teknikari moduan bai. Orduan uste dut nahiko ondo joan zaila da, ez? Beraz, padeleko jokalaria, baina baita ere teknikaria zara, ez? Bai, nago Nafarroako plan selekzioan barruan, teknikari bezala, Nafarroako jokalari hoberenak entrenatzen ditugu. Eta hor gabiltza, gutxinaka darabazko ja urte asko, haiekin entrenatzen, 2 orduz pistan da beste bat fisikoan. Eta pozik, saiatzen nahi erakusten da alik eta beren. Padeleko Nafar selekzioko gestorea bazara baita ere, ez? Hoi da. Nola da zure lana? Ni goizetan lan egiten dut, egiten duguna da Nafarroako federazioa gestionatu, goitik bera, bai telefonoak, bai lizentzia, txapelketak, dana. Eta gero aparte ematitut padeleko klaseak, orduan esan dezaket hortaz bizi naizela, ez? Gestioa, emate dituzu klaseak, beraz, honetatik bizi daiteke? Klaseak eman dat lanean, bai, jokalari moduan ez. Bai, profesional moduan ibili nintzenean urte betez, oso gutxi ordaintzen zuten,
Gaina diferentzia emakume eta gizonezen artean ikaragarria da, gaur egun ere. Hori aipatzea baita ere, ez? Bai, Kirola bai, eta bai. emakumea, Bai, padela bai. eta emakumea, ez, kasu honetan. Bai, baina hau golpa deltur mailan, egia da Nafarroako txapelketetan beti, eta gaina betidan egin duguna da, mutilei eta neskei berdina, osea, sari berdina, lana berdina. Osea, hemen berdintasuna badugu hor lehenengo gauza, ez, berdintasuna. Beraz, hemendikat. Baina mendikan hori da, mendikan kanpora golpa delturrean edo ez dago aukerarik, ez niri uste dut kasi 200 euro inguru ematen ziatela, 240 edo oktavos de finala iristeagatik. Orduan, diru horrekin zaila da, ez? Azkenean bidaiak eta dena ordaindu behar duzu, egiten dizuten gauza bakarra ordaindu da hotela, bazkaria eta afaria eta dena ordaindu behar duzu, orduan. Urte bete polita izan zen, bizitzeko zinezkoa, egia da, hor badaukazula aukera, petatxo eta patrozinatzaile guztia jartzeko arropan, baina hau zaila da, bai. Patrozinatzaileen inguruan, gorakada nabaritu da edo mantentzen da beti bezala? Bai badila patrozinatzaile asko gaur egun, padelen ikusten dutela ispilu, ez? Bainen markak edo aurrera eramateko. Nire kasuan, sorte asko izan dut, gutxi gora bera, azkenean nahi padelekin, arroparekin daramatzkit justu hasi nintzenetik, 15 urtetatik, nik kasi 13 urte arropa edo marka berdina eramaten, deporte sarik egirekin batera, beti induela postua hemengo jendeengan. Eta hori, orain hasi nahi zede entrenakaka dela preparazio, fisikoa eta egiteko, orduan, behintzat niretzat, nire entrenamenduak eta prestatzeko, aurrera egiteko behintzat balio dit. Eta, teknikaria, baita ere entrenatzailea, zure momentu libretan baita ere suposatzen du, da aprobetxatuko duzula padelean jolasteko? Bai, ez? Bai, padelean, orain justo aurten palako mundiala daukagu, orduan gehiago palan entrenatzen ari naiz. Palan ere entrenatzen duzu? Bai, trinketian, paleta Argentinan, eta orduan nahi naiz prestatzen bereziki aurten palako txapelketak, baina bai, azken finean klaseak eta ematen ditugunean, sartu hartzea, haiek jolastu hartzu, baina bai, esan ez azkenean denbora daukadanean niretzako behintzat erabiltzen dudala, ez? Bai jolasteko, bai korrika egitera joateko edo zer gautetarako, ez? Zer egiten duzu zure denbora librean lana eta kirola uztartzeko? Hobiren bat alduzu? Ez, lagunekin, azkenean lana ez daukadanean edo ez daukadanean partidurik edo entrenamendurik, gustatzen azkenean mutiekin, kuadriarekin egotia edo azkenean pixkat kirol mundutik kanpo edo ateratzeko, ez? Asko tokatu zaizu bidaiatzea padel munduan? Bai, asko, Espainia baian, bai. Egia da, zirkuito profesional jolastu nuenean, egon ginen bidaiatzen nahiko Espainia etik, eta gero ere izango aukera Dubaiera joateko, ara jolastera. Baina bai, esan dezaket padel eta palaen artean, joan naizela ez leku ezberdinetara, eta bi ere polita da. Oroitzen duzu Aizea olako momentu bereziren bat padel munduan bizi izan duzuna? Bai, netzako bi dira hola momentu politak, ez? Bai Nafarroako selekzioarekin joaten garenean, dagoen giroagatik eta elkartzen garazkenean Nafarroan parte hartzen dugunen arteko beti kontran gabiltza eta justo asteburu hori danak elkarrekin edo talde moduan. Polita da ez asteburu hori? Polita da normalean astebururo besteekin jotzen zaren montean besteekin gero alde dituzula, ez? Hoi polita da. Eta gero, uste dut golpa torrean ibili ginenean alde batetik lortutako emaitzak sartu ginen 30 lehenengoen artean, oseak hori oso ondo dago, eta gero Dubaieko bidaia. Azkenean aukera ematea Dubaieko bezalako hirira edo joatea eta olako kultura naiz eta ez izan nire gehien gustatzen zena, baina behintzat beste kultura edo ezagutzea polita da, ez? Azkenean beste jendearekin joaten zara, harremanetan jartzen zara, polita da, ez? Azkenean. Eta zure ibilbidea kronologikoki begiratuko bagenu, gutxi gora bera, ze sentsazio etortzen zaizkizu gorputzera, burura, ze oroitzapen politiak eta ez zain politiak? Gehien bat polita dira, ez? Azkenean, uste dute gustatzen zaren kirola egiten dudala, gainera gustatzen zaren tokian egiten dudana lan, gaina klaseak ematen ditut eta nire gustatzen zait, orduan esan dezaket oso oroitzapenak dituala. Egia da, badirela gero partiduak ez zirela ondo ateratzen eta hor agian geratzen zela pixkat minduta momentu hortan, baina uste dut orokorrean ezin ezela kexatu eta orokorrean ona da. Eta gaztaroko denbora asko, kendu izan dizu entrenatzea? Hori bai, zen azken finean ni 15 urtetatik gutxi gora 18 urte arte honetan jolasten palan, tenisean da padelean.
Orduan ez bazen bata bestea zen, bestela txapelketak, eta bueno, egia da badiela garaiak gaur egun jendia juergan ateratzen dela, lagunekin egiten dela, eta azkenean denbora galtzen dut, baina beste momentutan asko irabazi dut. Nahi adibidez mundial batean egoteko herrikitan egon naiz beti, eta ara joateko beste gauza batzuk utzi behar izan ditut, ez? Eta egia da ezin dela da nahi, ezin zera juergan atera eta horrengo egunean partidu bat jolastu. Kirolaria batzara ulertzen zuzen bakizu zer dagoen, da azkenean zure aukera da. Azkenean pozik. Bai. Eta hori izan den, iraganari dagokionez, eta etorkizunari begira nola ikusten duzu, epe labur batean, zure etorkizuna? Epe labur batean daukadana buruan da Palako mundiala, orain urrian dela, orain preselekzioan gaude, orduan kirol munduan hori, eta gero lanean, Nafarroako Padel Federazioan gustatuko litzaiake hor jarraitzea, azkenean lan polita da, eta saiatzea ez, padeleko jokalariak ateratzen, eta alik eta jende gehiago jolastea, eta behintzat mundu guztiarentzat edo egotia federazioa dago gina. Eta globalki zure etorkizunari begira, baina epe luze batean? Epe luze batean zaila da, azkenean egun batetik bestera aldatzen da. Baina, suposatzen dut kirolaren inguruan jarraituko dudala, ez bada leku batean bestean, baina zaila egiten zait kirol mundutik urrun egotea. Eta padeleko etorkizuna? Begira, gutxinaka urtero lizentziako puratanak handitzen duaz, uste dut gero ez da jende gehiago jolasten duela, hasiera batean ikusten zen kirol elitista bezala, Aznarrek sortu zuela kasi, eta gaur egun mundu guztia jolasten du, ez? Mail altua lortzeko zaila dela, asko entrenatu behar dezula, baina behintzat jolasteko eta ondo pasatzeko erreza dela, orduan uste dut hori eskertzen dela. Zuzu lagunen artean eta kirol aproposa dela, baita ere? Bai, ni gainera konparatuz egoten dituan beste batzuekin tenisa adibidez, goten zara lagun batekin da, bietariko batek ez badi ondo ematen, zaila da ondo pasatzea, ez? Bat ematea pilota eta gero joatea korrika pilota bila. Azkenean hemen badia kristala, dena dago inguratua, beti pilota bueltatzen da, orduan eremua txikiagoa da eta errezagoa da, denen artean ondo pasatzeko, gainera hau pertsona, behar dituzu. Eta instalazioi dagokionez, nola dago antolatuta, galdetzen dizut, Nafarrari lotuta, Nafarroan, badaude instalazioak, ez daude? Bai, azken aldietan horren esan dezakegu, bakarrik espezializatuak padelean badirela 5, eta gero aparte, badira beste klubez berdinak, non padeleko pistak dituzten. Orduan, azken esan dezakegu klub guztietan badoela padeleko pistak. Duela 15 bat urte, padeleko pistak bat ziren bakarrik 2 klubetan, kanpoan ez zeuden, orduan beste kanpoko donork ezin zuen jolastu eta aldiz orain, irekia dago mundu guztiarentzat, orain plan municipaletan eta dena gutxinaka sartu zuaz, orduan ez dut mundu guztiarentzat edo mundu guztia aukera duela ez jolasteko. Eta zuzen momentutan zaude gaur egun? Sentimentalki, kirolarekin? Ondo, oso ondo. Zaila da, ez? Balin baka lesioren bat edo esatia, ez? Ez nabil oso ondo, baina lesioak eta pasa ditut. Eta ondo nabil, entrenatzen gustora, gogoekin hori, preselekziokoekin edo entrenatzeko, gogoekin, ez? Jendia ikusteko entrenatzen, gogoekin azkenean txapelketak aurrera ateratzeko, eta oso ondo, ez dakit nola. Eta azkeneko galdera, uste duzu zaila dela profesional mundura padelean iristea? Zaila da, baina aldi berien erreza. Gauza da, zaila dela mantentzea. Gaur egun badira bikote batzuk, badia mutilen artean 86 bikote eta nesken artean ezakideen 50 piko jolastu aldutenak. Hortikan aurrera, baldin badaude inskripzio gehiago ezin dute parte hartu. Orduan, egin behar dutena da, Espainia mailan puntuak lortu, ondo egin, sartzeko. Behin sartzen bat zara eta ondo egiten baduzu aukera batzuk jolasteko, baina esan dut, azkenean behar duzu patrozinatzaileak, behar duzu dirua izan, zen azkenean zaila da, badia bidai asko, badia txapelketa asko, eta azkenean joan ezkero eta jolastu ezkero lortzituzu puntu batzuk. Orduan, jolasteko proba bat ez dago arazorik, baina nahi baduzu hortaz bizi, behar duzu urte osoa jolastu eta asko entrenatu, gainera oso profesionala gaur egun, ondo dauka nutrizioa, dauka psikologoa, badauka preparatzaile fisikoa, teknikoa, orduan, horrek ere dirua mugitzen du. Berriro ongi etorria, zara nire poz guztian iturria.
Ander Zamora, Aizearen anaia. Zergatik gaude hemen? Bueno, hemen ni ere txikitatik egon naiz entrenatzen, Aizeare hemen ibiltzen da fisiko egiten padeleko munduan gaztei klaseak ematen, eta baita erean jarri zuten trinketean bertan ere entrenatzen dute. Nolakoa zen Aizea txikitan? Bueno, ni oraindik txikiagoa nintzenean, ez nintzen asko enteratzen, ez? Baina, bueno, txikian, ja goratzen dudanetik, ondo, oso kirolaria, oso bihurria. Hori esan manizun, bihurria edo txintxoa? Bueno, berak aitamaren aurrean txintxoa zen, baina, bueno, atzetikan pixkat bihurria. Baduzu halako anekdota xeleberren bat urriatzen zaizu? Bai, bueno, ni beti goratzen dudana da, aita eta ama joaten zirenean lanera, gu geratzen ginen etxean ikasten, orduan, aita batzutan etortzen zen azkarrea geunden ikasten, eta niri beti harrabatzen ninduen ohean etzan da siesta botatzen, eta Aizea azkar jekitzen zen eta botatzen zuen almohada ohera. Eta bueno, eta ez zieten inoiz harrapatzen. Bihurria zen beraz. Bai, bihurria. Txikitatik antzematen zitzaion Aizeari kirol munduan edo nabarmenduko zela? Bai, ja, bueno, ere gurasoak ziotenez, bera beti hondartzan zegoen palarekin jolasten, frontoi batean pelotari ere ematen, txikitatik jolastu futbolera, tenisean, eta baita ikusten zitzaion ohitura kirolal munduan ona izango zela. Eta anaia arreba bezala, zer nolako erlazioa izan duzu txikitatik? Bueno, beti anaia arreben kirolari munduan ere pikea izan dugu, biak kirolari izan garenez, baina berak zioen ni baino beto zela futbolan jolasten, gezurra dela. Baina beste kiroletan ni baino asko zobea da, tenisean, pilotan, padelean, beti izan da ni baino hobea, baina beste batzutan eskian eta futbolean ni zaina zobea. Kirolan bikaina, baina eskola garaietan fina zen edo? Bueno, biak izan gara pixkat, eskolan pixkat ez dugu asko ikasi, baina baita ere esan behar da, arratsalde guztiak geneuzkagula entrenamenduak, eta beste gauza batzuk, eta azkenean lortu behar genuena, biak bukatu dugu eskola, bukatu dugu karrera unibertsitatean, eta dena lortu dugu. Aizearen alde onak eta txarrak? Onak, kirolari ona, ere jendearekin jatorra, naiz eta txikitan ez den oso maitasun asko zuen ematen, ez da besarkadarik, ez da musurik, beti zen ni txikitan nintzen mas besukon esaten dena. Eta txarrak, bueno, askotan pikatzen gara asko, txorrada batzuengatik, baina txarrak ez dauzka asko. Pertsonek transmititzen dugu olako energia bat, ez? Nire galdera da, zure arrebak zer transmititu izan dizu beti? Bueno, niri asko ez gara horretan pentsatu, ez dugu asko pentsatu horretaz, baina baita ere asko ikusten duena da, bera jolasten duenean beste pertsonekin beti dago bera beste lasaitasuna transmititzen. Niri ez dit inoiz konsejurik eman. Ez dit konsejurik eman, kirolarean ni nintzen, psikologikoki nintzen bera baino hobea, baina bera azkenean beti bukatzen zuen ondo jolasten. Zerbait ikasi duzu Aizeaz? Bueno, bera kirol munduan beti ere ikasi dut beti borrokatu behar dela bukaeraraino, eta nire ustez ere hori ikasi duela. Esan dezakegu Aizea emakumezko kirolean erreferente bat dela zuretzako? Niretzat bai, azkenean kirol asko egin ditu, ez bakarrik padel, pilota baita futbolean, eskiatzen, tenisean, azkenean kirol asko egin ditu eta gainera ondo egin ditu, eta ez bakarrik niretzat, jende eta neska askorentzat ere ejemplua dela, kirola munduan leku bat daukatela neskak, eta ere mutilentzat ere referentzia bat dela. Nola deskribatuko zenuke Aizea? Nire ustez gaitasunezko pertsona bat. Eta hiru hitzetan? Neska oso borrokalaria. Gaitasunezko neska? Borrokalaria eta jatorra ere. Askaritzagun bihotzak idatzi zatar berri bat Gaupada luzeak izan dira maitia baina orain ere Gizartearekin konprometituak izan behar gara? Bai, noski.
gaur egun injustizia asko daude, gizarte sozial diferente asko daude eta uste dute gaur egun denen artean egin behar dugula zerrez dana orekatzeko. Natura zaintzen dugu? Uste dut geroz eta gehiago zaintzen dugula eta uste dut hemen iparraldean beste lekutan baino gehiago egiten dugula, baino orokorrean ez. Bidaiatzea gustoko duzu? Bai, asko gainera. Aldudanean eta badaukadanean tartetxoren bat gustatzen zaite kanpora joatea. Nora joango zeinateke gustora? Olako herrialde, gertu ez dagoen herrialde batera edo? Begira, lehen urtean egon nintzen Tailandian. Eta gustatuko litzaidake orain beste leku batera joatea, agian Hego Ameriketara edo, baina hizkuntza pixkat kontrolatzea. Zerbaitengatik espeziala? Ez, zakit Argentina dutola pixkat hor gogoan edo beste hondartza exotikoak edo ezagutzeko aukera, espero dut noizbait izatea. Egun bateko ateraldietan, mendia ala hondartza? Hondartza. Bueno, hemengo klimarekin ez dakit, baina ni nahiago dut hondartza, bai. Hiria ala herria? Hiria. Ni gaina ez hiria, baina hirikoa ez daukat herririk eta ni herri batean ez dut nire burua ikusten, han bizitzen. Hiria handia edo txikia? Iruña bezalako hiri bat. Batzuentzako txikia eta bestearentzako handia. Niretzako hiria handia Madrid edo Barcelona bezalakoa da asteburu bat pasatzeko, dituzulako hemen ez dituzun beste aukera asko gauzak egiteko, baina bizitzeko Iruñeko hiri bat niretzako hoberena da. Mitozalea zara? Ez. Sukaldari trebea? Ez da. Ez, ez. Zeo zer rimar badut egiten dut, baina gainera gaur egun naiz eta independizatu egon, noizean behin amaren etxean bazkaltzeu eta amaren etxea ondo bazkaltzen da. Bizitokiak eman dezake bizipoza? Bai, noski. Suposatzen dut, segun eta zer gustoko duzu, baina egia da, segun eta zer bilatzen duzuna, hiri batean edo herri batean lortuko duzu. Eta suposatzen dut, ni herri batean zolan ere burua ikusten, baina herri bateko agian hiri batean ez da. Orduan, segun eta zer duzun buruan da, zer nahi duzun, leku batean edo bestean, bai. Lasai eta ongi egoteko leku sekreturen bat? Suposatzen dut hemendikan urrun. Hemen inguruan beti ezagunen bat duzu, bai familiakoa, bai padelean, palan ibiltzen dena, eta orduan seguruenik hondartza eduki behar du eta hemendikan urrun ez aurkitzeko nafarren bat edo betik daudela hortik. Lasai eta ongi egoteko egoera bat? Hondartza uste dut, hondartza eta hori komentatu duana. Hori hemendikan pixkat urrun. Baina, gero badira beste leku asko, eta ni etxean ez oso lasai nagoil, beti, etxean ere izan daiteken ere lasai egoteko toki bat. Irakurtzeko liburu bat? Azken aldi honetan ez dut asko irakurri. Normalean udaran irakurtzot gehiago, daukadalako denbora gehiago. Eta, irakurri nuen azkenekoa izan zen El Mundo Amarillo. Filme bat? Filme bat, ezakit, atzo bertan ikusi nun Campeones da. Polita izan zen, baina, segun eta momentua egia da, pelikula bat edo beste ikusteko aukera, polita dela. Abesti bat? Abesti bat, segun zen momentua. Bagian juergan edo egiteko, pixkatola gorrengo patxangeoak, baina, gero etxean edo kotxean ere, euskeraz, badiez bendeta entzuten dut. Ze paper jokatzen du zure egunerokotasunean euskerak? Zoritxarrez gutxi, gurasoek ezakite euskeraz, eta lankideak ere ezakite euskeraz, orduan zaila da egunerokotasunean edo euskera erabiltzea, baina bai egia da gainontzeko familiarrekin eta egiten dudala, eta aldudanean egiten dudala, eta etorkizunean noski seme-alabak edo izan ezkero argi daukat, euskeraz haziko direla, eta espero dut ez da mutilak ezaken, pixkat ikastea eta gustatuko litzake gehiago egitea gian. Nola gustatuko litzaizuke izatea mundua hemendik 50 urteetara? Uste dut egin dituzun galdera guztiekin gustatuko litzaidake mundu guztia aukera berdinak edukitzea eta sozialki eta gizartea eta mundu guztiak pixkat aldatzea eta denok egitea zer ez dena aldatzeko. Uste alduzu harremanak lantzeko modua hirietan, herrietan gaur egun egokiak direla? Ez, uste dut gaur egun teknologiari garrantzi handiegia ematen ari diogula niaz lehenengoa.
Eta uste dut azkenean harremanetan edo harreman sendo bat eukitzeko garrantzitsuena dela buruz buru eukitzea edo telefonoz hitz egitea adibidez. Eta gaur egun WhatsApparekin, rede sozialekin eta uste dut jendea gainera zeo zer esaten baduzu askotan malinterpretatzen da, zaila da uste dut. Gauza errezetarako erosoa da, baina erlazio bat mantentzeko edo sustatzeko ez da, nire ustez ez da ona. Zoriontsu izateko errezeta bat? Uste dut azkenean nahi duzun pertsonekin edo lagunekin edo familiarekin egotea eta nahi duzuna egin azkenean. Niretzako uste dut importanteena dela inork ez esatia zer egin behar duzun, zuk egin nahi duzuna, gero ekibokatzen bazara edo zuk ikasiko duzu, baina behintzat zure iritzia izatea eta ez gainontzekoena. Aizea Zamora, 3 hitzetan. Ez dakit, alaia gustatzen zaite gainontzekin ondo egotea, parreitea, eta egia da laguntza edo beharrezkero gustatzen zait horre egotea, edo gustatuko litzaidake gero batzuk agian ez ziote esaten, eta kirolaria, azkenean uste dut kirolari hitza hortik ibili behar dela. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.